Gure urrengo hizlariak ondo ezagutzen ditu, artearekin zuzeneko lotura daukaten mundu bi, hiru eta lau, hasi telebistatik, jarraitu zinematik eta amaitu Berbarako zirku baten, karpa baten gainean. Goenkalen hasi zen, tximistaren papera betetzen, pelikuletan batzuk, Pikadero, gero beste bat, Handia, erraldoia izan zen pelikula, hainbat sari jaso zituena, eta Neko Sagardoirekin batera Joseba Usabiagak euskaraz egindako pelikula hori Euskal Herritik kanpoko milaka pantaila handietara eraman zuen. Baina segurutik Josebak gehien zirku baten disfrutatzen du. Artista da bera, gure zirkuan dabil, herririk herri, kasunetan Antsoainen dago, baina ibili izan da Orion, Durangon, Izpasterren eta beste herri askotan. Iker Galartzak sortutako proiektua, orain dela urte batzuk, zirkua euskera utzean, Euskal Herrian, euskaldunentzat zuzenduta publiko askori begira, eta zirkuak, bihotzak, dantzan jartzeko indarra badauka, eta irribarrak ateratzeko ere bai, baina zirkuak ere baditu bestelako gauza batzuk. Eta horren berri emateko, txalo handi bat eskatuko izuet, Joseba Usabiagarentzat! Bueno, eskerrik asko deno bai, etortzeagatik, bueno, apunte batzuk hartu ditut, ez errez ahazteko, eta bueno, lehenik eta esan nien naizela politikoki ba, zuzena, beraz barkatu, gaizki esandakoak barkatu, eta ondo esandakoak kontuan hartu. Vale. Bai, aurkezpena ona egin du, zuzena, ni bo, Joseba naiz eta Tolosarra naiz, bai. Ni eskolapietan ikasi nuen, eta nire eskola berdinean Iker Galartza eta Iñaki Odriozola zenbiltzan, eta hiruen artean ba, paiaso talde bat osatu genuen, nik 16 urte neuzken, Iñaki 18 eta Ikerrek 20. Herri-zerri hasi ginen, urte bat, beste bat, 10 urte, aretoak betetzen, bueno, gure ilusioa hoize zan, ez? Klauna egitea herri-zerri, paiasoa egitea herri-zerri. Halako batean Iñaki hil egin zen, 28 urterekin, eta Iñakiren ilusio handi bat zen, ez, zirko bat ba, montatzea, eta Ikerrena ere bai noski. Ikerren ba, betiko ilusioa eta Iñakikin asko hitz egiten dala zirko bat montatzea. Urte batzuk ibili ginen hor ez baian, eban norabidea ezin topatu, eta azkenean Ikerrek zirko bat erosi zuen, eta Iñakiren omenez zirkoan hasi ginen lanean. Egia da, bitartean ere, ba, Goenkalen ibiltzen nintzen, ez? 11 urtez egon nintzen, ba, paper bat egiten, 2012 arte, eta gero ere zinema esperimentatu dut, ez? Pikadero egin nuen, eta gero 2016 Handia izeneko pelikula baten ere, ba, parte hartu nuen. Bale, pixkat hontan zentratuko naiz, orain, eta gero berriro zirkora bueltatuko naiz. Handia egin nuenean, bale, arrakasta eduki zuen, bueno, baina zer da arrakasta, ez? Hor jendek esate zitzun kalean, bueno, orain bai arrakasta ukizula, orain arrakasta ukiet, bueno, ni arrakastatxoa sentitzen naiz. Herri-zerri nabil, funtzioak eskaintzen, eta ni arrakastatxoa sentitzen naiz. Pentsa, nik ba, 40 urte dauzket, eta medikamentuk hartu ditudan ba, fase bakarra izan zen Handiaren fasea. Nik gauero lorazepan hartu behar nuen, ba, lo hartzeko, ansiedade puntu handi batekin, ibili nintzelako. Ben, oida arrakasta, ez da hori, niretzat arrakasta. Eba, presio handia daukezunen ba, zure gainean, hoi ez arrakasta. Nien nintzen gustora joaten ba, grabak eta hoietara. Bueno, zine eta telebista, ia, bueno, pixka eta aspergarria da ere bai, ba, grabatzea, eta aspertu egiten nintzen, ez? Ba, grabatzen. Baino bueno, gero ez emaitza hor geratzen da eta ilusioarekin hartzen duzu. Baino nintzen arrakastatxuagoa sentitzen hori egiteagatik. Beraz, zirkoan hasi nintzen, ez? Nik pentsa gaur osteguna da, hiru egun egon garan Soainen ba zirkoa montatzen, ez? Guk gure eskuz montatzen dugu karpa. Hasten gara goizeko 8:00 eta gaueko 9:00 arte egoten gara lanean, ez? Jota fuego. Bueno, zergatik egiten dugu hori, ez? Gaur osteguna da,
eta nila honezkeo berroi ordu sartitut asten. Ez, zuk seguraski, asten berroi orduko konbenio okiko zu, zuk ere bai, zuk hogeita amabost, zuk hogeita amabi igual, ez? Bueno, denak hogeita amar eta berroi orduko ba, lan ordu batekin ibiltzen gara. Bai, seguro, ba, ez dakit. Vale. Ez, esateko era bat da, ez. Ba, lan ordu normal bat berroi ordukoa da, guk ez ditugu berroi ordu sartzen, gu pentsa behatzi jabetez, asteburu lan aukitzen dugu. Ez, eta gauza asko sakrifikatu behar dira, urtean 140 emanaldi egiten ditugu. 140 emanaldi horiek bete egiten ditugu, bai? Oda, 400 pertsona joaten dira emanaldi guztietan, bete egiten dugu, erresponsabilitate bat badugu, baina hor eroso sentitzen gara. Ni horren naiz, ba, medikatzen no harteko, ze, bueno, hori kontrolatzen dugu, eta badakigu hori ondo egiten, ondo ensaiatu dugulako, profesionalak eta profesionalak garelako. Bale, orduan zergatik egiten dugu, ez? 60 orduko lan ordu bat. Adidazu, zenbaten gatik ingo zenuke lana, 60 ordu, asteburuero, behatzi jabetez, uda negue, ez? Bai. Baitare. Bale, egia da, bai, ontzi batean, eta bai, bai, baino ez dira ofizio arruntak. Zanet, ofizio batzuk ez dira arruntak, eta ontzi baten lan egitea ez arruntak, eta gurea ere ez. Bueno, pentsa, guk 2000 euro irazteko, hau da, soldata arrunt on bat irazteko, zenbat ordu sartu behiteun, zenbat eman aldi inbehar ditugun urtean zehar, soldata duin bat ateatzeko, baina guztoz egiten dugu, zergatik, bueno, gero rekompentsa bat dugu, alde batetik jendearen berehalako erantzuna jasotzen dugu, argazkiak eta txaloak jasotzen ditugu, hori oso polita da, ez? Eta deno dugu ego hori, ez? Eta gero bestalde, amakaik ere esan du pixkat, ez? Inestabilidade mundu hontan, ze, hau oso inestablea da, hor oinarri on bat daukezu. Ez? Nik badakit, nik hogei urtez hori egin dut. Urtero 80 emanaldi, 100 emanaldi eta horrekin urteko soldata ateratzet. Gero, extrak, gero handia pelikula iten duzu eta 10 aldiz gehiago ordaintzen dizute, bale, oso ondo, de puta madre, baina hori ez arrakastatxuagoa, nien ez arrakastatxuagoa sentitzen, horrek eta izu zulo bat itxi, bale, ez edo hipotekako, ba, ez da, ez da, iru edo lau kredito kendu, bale, baina nik ez dutziko zirkoa handia egiteagatik edo hain El Vasco beste pelikula bat egin dut, eta bueno, ondo ordaintzen dute, igual zirkon ez 10 hilabete egin behar ditut, 20ko hilabete bat lortzeko, pentsa ez, orduan ez hor ekilibroa zer dago, zer nahiago duzu, 10 edo bat, banik bat aukeratuko ez, zehati zetei da, bat gehi, 20 urtetan zehar, ez ezu ezer behar lo egiteko, eroso zaude, egia da, etxetik kanpo ordu pila sartituzu, nik, ba, nik 7 egunetik 5 egun ba, karabana baten egiten ten lo, eta karabana hortan, ba, nire telebista eta nire frigorifikoa dauket, ez dauket besterik. Bai? Eta 5 egun atzo horregin nuen lo, aste arten horregin nuen lo, aste lehenen horregin nuen lo. Bueno, gure bizitza ere pixka nomada da, ez? Eta herri-zerri ibiltzen gara, herriak ezagutuz, herriak ezautzeare oso politxa da, leheno aurkezleak esan dit, ba, Durangon biziala, eta guk Durango ondo ezagutzen dugu, eta Durangoko tabernak ere ondo ezagutzen ditugu, jendea ezagutzen dugu, eta horrek ere, ba, bere rekompensa badauke, ez? Baina gero puntu negatibo bezala zer dago, ez? Ba, mundu honetan, ba, konbibentzia. Karo, gu zirko baten, pentsa, goizeko 9:00-tik, gaueko 12 arte, jende berdinakin gaude. Eta lantalden gaude 15 pertsona. Eta bakoitza bere ama eta bere aita dauke, eta bakoitzak bere rarezak dauzke. Bai? Eta ez pentsa, ni denakin hitzeite detenik, ez batzukin ez ez hitzeiten. Ez ez hitzeiten pistatik kanpo, baina pista barrun beakin konplizitatea eduki behar dut, eta beakin txistek egin behar ditut, beha itxalo egin eta irriparra egin, bai, baina hortik kanpo ez diot aurpegira begiratuko. Karo, hori denare kudeatu egin behar da, baina hori ere ikasi egiten da, ez, ofizio raro
hauetan. Eta beak parraiteuz, ze segurazki ontzi baten ere horrelako pikeek egongo dira, konbibentzia, ni naiz beakin itziten, baino elkarrekin egin behar dugu lan hau. Hori ofizina baten ez agertatzen, ofizinako lana bukatutza zu etxea zoaz, eta hor gehatzen dira, ba, laneko arazo. Bai, baina guk laneko arazok etxean geratzen dira, ze beakin afaltzen dugu eta beakin ateatzen gara pistara. Bai, baina gero pistatik kanpo ez gara hitz egiten. Eta horrelako gauzak ere kudeatzen ikasi egiten da. Baina bueno, pak horretan sartzen da, ez? Eta ni pak hori osoa hartzen dut. Eta azkenen, ba, eta bukatzeko, ze ni laburra naiz, eta mezuak argi esan behar dira, bai, bueno, luzatu naiteke, ez, zirkoan prozesu hontan, eta nahi zuenen etorri, ez, baino indala urte asko, zuzendari laguntzaile batek, esan zian hitz bat, eta refleksio modun, eta balio dezakena da, eta, ez, elalago debilita, ez, ba, norbait esate joten ez zeona zean, edo ze ondo egin duzulanan edo ze arrakastatua zean orain horrek ez horrek ba pertsona bat asko debilitatu egiten du bere egoa asko igotzen delako eta zure exigentzi maila bestekiko igo egiten duzulako. Nei beak esan zianen elalago debilita nik beti ere ikustetenen jendea zutik txaloka edo proiektu handi bat egiten dudanean handia elbasko ondo ordaintzen dizuten proiektu bat egiten duzunean, esan behar duzu, txikito, hankak lurrean eduki, hobe duzu, ba, 1500 irabazi urtetan zehar, eta ez 20.000 euro hola bota, baina horrek, hoi oso arriskutsua da egoarentzat, eta mundu hontan, aktore mundu hontan, eta artistikoki ere ego handie dago, askotan saiatzen gara, eta ezagiz erratik ondokoa zapaltzen zuk lan bat lortzeko, ondokoa zapaldu, eta ni, bueno, pixkat alma librea naiz, amankai ezaute, errespetatzen gara, baina ni... Egie da, baina bueno, ni lagun gutxikoa naiz aktore mailan, alde batetik, ba, denbora gutxi dauketelako, nire oziorako oso denbora gutxi dauket, iaia, ba, ez, 180 zirko baten pasatzen dudalako, eta bestalde, ba, ni sozialkire naizelako oso soziala. Eta bueno, eta mundu hontan ere ikusitut, ez, holako itxusikeri batzuk, ez amankaien inguruan, ez noski, baino amankaiek bai ez esan dezake, hemen ere mundu hontan ego handia dagola, ez? Eta nahi zuzendari batek esan zianen, elalago debilita, nahi, hemendik 5 urtea, ni ezakit etorreko nahi zen, ingoeten, akaso beste pelikularen bat, edo beste serien bat, ingoeten, baina zindagizuet, nik hemendik 5 urtea gure zirkoan, egongo naizela, nire 1500 euro irazten, 70 ordu sartzen astean, astean 5 ordu, barkatu, 5 egun ba, karabana baten lo egiten, zazkenen, bueno, nik oinarria hoi ikustet, eta besteena ekstrak, eta norbaitek esaten baizu ze arrakastatxua zean zure lanean. Bueno, arrakastatxua izan, baino ez izan, horrek ez dezala zure egoa igo eta zure exigentzi maila igo eta ez besteak zapaldu. Hoxe da nire azken refleksioa. Eta gero, en el turno de preguntas, galdetu lasai, filtrorik gabeko galderak eta nik erantzungoet. Batxalobak jota, zora harria. Joseba Usabiagaren ezbitza, eskerrik asko, Joseba. Eta Josebari esan, eta Portugaleteko udaleko ordezkariak daudela aprobetxatuta, Astileku ikastolaren eta Baionti Institutuaren artean La Florida Parke izugarria dagoela, eta gure zirkua 5 urte baino harinago antxe ikustea itxaroten dugula. Eta Albasko aipatu du berak, zinearetoetan dago, sekulako pelikula Javier Ortegik zuzendutakoa, Argentinako diaspora, emakume baten buruko gaixotasuna eta emakume horrek emititzen duen samurtasuna uztartzen dituen pelikula da, Joseba Dabilor aktore lanetan eta alba duzue, ez da zue galdu.